Bai, hemen hasieran 3 egiteko asmoa zuten. Gero bakarrean geratu zen. Baina hori geldi dau ja, ez? Ke ba, berriro martxa eman nahi diote horri. Akaso energia biharra dagoelako izango da? Energia berriztagarrien alde egin behar du, ez? Teknologia garbixa dela entzuten da. Garbixa... Bat, ez egingo dute horrek sortzen dituen hondakin tosikoekin. Bideoietan sartu eta itsasora bota akaso. Horri buruz ez dut gauza hondirik entzun egisa esan. Noski, ez zaie komenu. Komeni zaie jendea desinformatuta edukitzea. Gainera, komunikabide handienek beraien alde egiten dute. Horrela, jendeak ez badaki, ez dute aipatzen eta kiko. Jode, neska, baina abantailan bat edukiko dau, ekonomia aldetik edo... Ekonomia hoizea, ekonomia ez ekonomia ez. Gure zergen kontura, ordainduko dute 300 milioi hasteko. Azkenean 4 multinazional, betiko 4 multinazionalak aberastuko dira, gure kontura. Orduan garesti urtengo xako? Oso garesti. Eta hori bakarri balitz, gaitz erdi. Baina gehitu behar diozu zure osasunak balio duena. Zu bat, izu ikerketa pilo baten frogatu dela minbizi mota asko sortzen dituela? Amiantorekin gertatu zena, eta gertatzen ari dena, gauza bera. Baina horrek gugan ez da eraginik eukiko, ez? Nahiko urrin geraketan da oinatitik. Baina nola esan dezakezu hori, muti? Ez dezietu inori zuretzan nahi ez dezuna. Gainera, debagoienan lortu ditugun emaitzekin, frogatu dugu argi eta garbi. Erraustegi kutsagarri horren beharrik ez dagoela. Baina zela erraustegi xa? Ez zinan ari Garoñako zentral nuklearra zala? Ez motil, erraustegia zari naiz. Baina ikusten duzunez, diferentzia handirik ez dago. Jode, marrazoia dagotzu. Eta horren aurrean guze ingeke. Ba, hasteko informatu, mobilizatu, alternatiba bilatu. Eta debagoienan, daukagun gaitako sistema Gipuzkoa osora zabaldu. Venga, goazen. Eta gogoratu, beti burua eta bihotza erabiliz,